Konpontzeko, eta beste barik. Ez dakit, ba, nik sentsazioa dekot azkenengo esaldi hori geratu jatzula un poco forzado esaten da gazteleraz, eh? Bai, ze sartzea hemen beste herri bateko gaiak, mozio bidez, gobernatuko ditugula hemendik hori ez dakit, ez dator, ez dago josten, guk eskatzen dugularik. Gu ez goaz inongo herria gobernatzera, elkartasuna eskatu dute eta hori da mozioa, elkartasun mozioa da. Ez da besterik. Guk ez diogu esango, ez sopuertari ez hezkuntzari zer egin behar dabel. Baina guk uste dugu, merezi dauela gai honek eta gure alkartasuna adierazi nahi dugu. Horraino baino ez gara, helduko. Gu ez goaz beste ezerik, gobernatzen nahikoa daukagu geureagaz. Gero, esan duzu, egunkarietara jo duzuela be bai, egunkariek egi berdaderoa esaten dabelez eta napa, beti, segun ze gai den, horixe. Hori da joatea a la fuente esaten dena, bai. Egia da, eskola mapa bat dago eta mapa hori, errespetatu behar da, ni zurekin nago, eta arazo legalak badaude be, nik uste dut legeak aldatzeko, hobetzeko eta horretarako eginda daudela. Eta berbetan hasi bada, eta zuk esan duzun moduan ganera, Eusko Jaurlaritza ahaleginak egiten badabil, horri erantzun bat emoteko eurek be, antza, posible ikusten dabe erantzun bat, danan onerako izango dan erantzun bat. Baina momentuz nik ez dakidanez, xehetasunak eta barruko zer horiek, ez noa gehiago esatera. Bakarrik esan, ez goazela sopuerta ez zaila ez, inor gobernatzera, geure elkartasuna adieraztea baizik arazo honi eta, ba, ahal denik eta hobien, eta hori da eskatzen dana, ahal denik eta hobien amaitzeko gaia. Baina hau ez da elkartasuna adierazteko mozio bat, eh? Hemen eskatzen jako Eusko Jaurlaritzari gauza bat. Eta Bilboko Bizkaiko gotzaindegiari beste bat. Uzteko. Eh? Uzteko egiten. Bo, orduan ez da elkartasun, zera. Onartuko duzu, ba, bi dauzela be bai hor, eta gehiago, agente gehiago dagoz, hor eztabaidatzeko, eh? Eta bueno, elkartasuna. Nik, aipatu dudazenean egunkariak, eta esan duzu iturri onak ez direla, ze tergiversatu egiten dabez gauzak, edo, bueno, beti ikuspegi bat emoten dela. Ez, ez, ez. Nik hemen dekoten artikuloa da Las reglas del juego deitzen dana. José Manuel Bujanda Arizmendi, director de gabinete del Departamento de Educación, Política Lingüística y Cultura del Gobierno Vasco. Berak idatzitako artikulu bat. Azaltzen, hasieratik amaierara ze pausuak emon diren, eta zein izan diren reakzioak, eta ze alternatibak egon diren. Eh? Eta hemen amaitzen dau esaten, hezkuntza publikoa eta arazo hau konpondu behar dala. Eh? Baina konpondu behar dala ez gose greba bategaz, ez, presioekin, ez. Konpondu behar da mahai baten jesarrita eta danok ahaleginak eginez. Eta konponduko da, ziur. Baina iturria zuzena da, eh? Mozio honen aldekoak? Kontrakoak? Eskaerak eta banderak. Bale, hasiko. Bale, uztailan, Teliako plenoan, galdera bat egin gendun, jakiteko, lanpontzen, funtzionamentua, zelakoa zan, edo mekanika zelakoa zan, eta abar, ez da, galdetuko gendun hori uztailan. Gero, irailan, heldu jaku dokumentu bat, eta, Gernikako udaletxeen, Biarrien dauzen hiru langileen, dokumentu bat, eta, leiduko eta apur bat zati bat, erderaz dau, ¿vale? Nosotros, los tres trabajadores contratados a principios de agosto de 2014 para el Departamento de Servicios del Ayuntamiento, queremos trasladar al resto de los trabajadores y principalmente a los afiliados y simpatizantes de ELA nuestra preocupación, rabia y malestar ante el recurso de alzada interpuesto por dicho sindicato en contra de nuestras contrataciones. Entonces, bueno, luego más tarde también ha llegado a nosotros precisamente el recurso de alzada. El recurso de alzada al Ayuntamiento de Gernika Lumo, y bueno, voy a leer un poco algunos artículos del recurso. Dice que dichas contrataciones, esto es lo que dice el recurso de alzada de ELA, que dichas contrataciones se han realizado a favor de integrantes de la bolsa de trabajo resultante del proceso selectivo para la provisión de 3 plazas de oficial primera polivalente, pero sin respetar el orden de prelación de la bolsa en relación con los criterios establecidos en el reglamento de gestión de la bolsa de empleo del ayuntamiento. Luego dice, el motivo aducido por este ayuntamiento, por el ayuntamiento, es que aquellos integrantes con mejor orden de puntuación no se encontraban disponibles en el momento de la contratación, lo cual es requisito para poder ser contratado. Pero lo cierto es que tampoco las personas contratadas lo estaban, y sin embargo han sido contratadas. Es decir, que ante la misma situación de no disponibilidad en el momento del contrato, se ha contratado a quienes ostentan peor derecho por orden de puntuación en la bolsa. Lo que ha ocurrido, y sigo, es que se llamó o contactó previamente con dichas personas que no estaban en el momento del contacto disponibles, por trabajar ambos en otras administraciones públicas, de manera que se les comunicó la intención del ayuntamiento de contratarles. Esto es, se ha realizado un llamamiento fraudulento con fraude en la gestión de la bolsa de trabajo. Entonces, bueno, con estos, tanto con la carta de estos 3 trabajadores y con el recurso de alzada que ha presentado ELA, queríamos saber, nuestra pregunta es, a ver en qué situación está este recurso de alzada. qué situación está, si se ha contestado, si... Más. Nik Joni utziko diot erantzun bat emoten, baina... Nik ez dut ikusten hau, ez dakitan foroa. Galdera da zelan dagoen, ez? Bai, Erantzun egongo da erantzun. Ez, ondino ez dago. Bueno, ni bakarrik esan, ni langileria buruan naizen aldetik hor arautegi bat dagoela lan-poltsak eta kudeatzeko, arautegiari jarraituta egin direla deiak. Hain zuzen ere, langileria burua da Jon eta bere departamentutik egiten dira dei horiek, eurek ikusten dabe nor daben eta zer, eta deiak holan egiten dira eta nik horraino dakit. Dana dala, horretarako arbitraje bat egon da eta beste bat egongo da eta Jonek bera joan dalako, bera daki zelan dagoen momentu honetan. Bueno, nik esan dute ez dakit, erantzuna hemen bada edo oin eitsi gura baduzu Jonek, edo beste momentu baten. Ez dago ezer. Ez dakit, Ze dokumentu bertonokoan izan ziren, bera. Nire esan neikena da, dagoen araudi indarrean aplikatu da. Zehatz mehatz. Kitto. Nik esan behar dut, be bai, ba, por lo menos con una de las personas que están, que han escrito esta carta, nos consta que, sin embargo, que por lo menos una de las personas sí está trabajando en otra administración. Administración pública cuando fue llamado. Y además esa persona estaba contratada con una plaza fija y estaba con una plaza fija en otra administración pública cuando se le ha llamado. Y nos sorprende porque es un caso llamativo. Tiene una plaza fija en otra administración pública y empieza a trabajar como interino llamado de una bolsa de trabajo, nos llama poderosamente la atención y no sé, yo saco, tengo una, no sé, saco mis propias conclusiones, cada uno que saque las suyas. Pero lo que sí digo es que son unos hechos, una constatación fehaciente que tenemos, o sea, no, son, y son unos hechos objetivos y creemos que con estos indicios tan fehacientes que creemos que aquí hay indicios de presunto enchufismo. Ba, eso, eso. Sí, sí. Bueno, bueno. Vaya. Vamos. Estás lucido. Espera, luego lo si quieres. Bueno. Ba. Vamos a ver. Izen potoloa dira horiek. ¿Has terminado? Pues según. Joder, las cosas que hay que oír aquí últimamente. Vale. Bueno, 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 pasada. Bueno, bazken Yo solo sé que está ahí el secretario y ha dicho, se ha seguido a rajatabla. Zehatz mehatz. Zehatz mehatz, eso es a rajatabla. A rajatabla. Bai, hori da, rajatabla. Todo la ordenanza de, ¿cómo es? De la bolsa de trabajo. El reglamento de, El reglamento de gestión de bolsas. Eso. Dice, el reglamento de gestión de la bolsa de trabajo que hay en el ayuntamiento, dice, se ha seguido a rajatabla. Te contesta eso y tú dices, yo he hecho mis conclusiones particulares, no sé de qué tipo. Pues otro puede hacer otras, el otro otras, el otro otras, y al final terminas enchufismo. Bueno, qué duro. Vale. Conclusión. Yo, para mí, por parte mía, de enchufismo. Joder, esto no es de risa, ¿eh? Es verdad, es un poco grave. El adjetivo ese es muy grave, ¿eh? Que todo es libre. Todo es libre. Claro que sí, es libre. Claro, porque aquí cada uno coge su micro y dice lo que quiere. Pero me parece muy fuerte, Aitor, lo que acabas de decir. Y saca las conclusiones que tú quieras. Ahí está el secretario, hay un informe del secretario para esas contrataciones. Y si el informe, cuando uno está y hay que machacar a los otros, si los informes no valen nada, solo valen cuando a uno le interesan, pues mira, pues apaga la vela, punto. ¿Vale? Escuchar y acallar. Una cosa más. No, mira, si es con respecto a eso, yo creo que no merece la pena que hablemos más, porque yo no quiero abrir un debate. Tú has hecho un ruego, has hecho una pregunta, se te ha contestado por parte del secretario, y cuando has puesto ese adjetivo, Una acusación, eso es una esa es una acusación Esa es una fuerte, acusación. se te ha contestado, nada más. Sí. ¿Puedo hacer un ruego más? En mi pueblo es una Con respecto a eso. Sí. ¿Para mí o para el secretario o para quién es? Vale. Le voy a coger la palabra, Aitor. ¿Pero vas a hablar de ese tema? Sí, para dar un dato solamente. Para dar un dato, ¿eh? Que puede reforzar, lo que ha explicado. Bien, la primera llamada, los tres trabajadores que hacen este escrito, dicen la primera llamada que la recibieron el 24 de julio del 2014, para decirnos que en base a la oposición que ocupábamos en la bolsa de trabajo se nos ofrecía un contrato. El 24 de julio esa persona estaba trabajando. ¿Y cómo se le llamó de la bolsa de trabajo a una persona que estaba trabajando? Cuando en las bolsas de trabajo aparece en el reglamento de la bolsa de trabajo que tienen prioridad los que están sin trabajo. Del 24 de julio. Yo no me he inventado esa fecha, ¿eh? Lo han escrito ellos, ¿eh? Yo no tengo absolutamente nada que decir. No soy el que llama ni hace nada. Yo no sé si tienes algo que decir. Nik uste dut idazkariak ez dabela sartu behar holako eztabaidetan, lehenengo gauza behin. Bigarren, esan dut lehen, eta berresten dut, zehatz mehatz aplikau dala araudia, zehatz mehatz. Eta lanean egon arren, lanean dauenak hartu leike dei bat. Bai, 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 holan da, holan da, bai, bai. Segun ze kasutan. Oin ez gara hasiko eztabaidatzen horretaz, eh? Ba. Segun ze kasutan, Ba, eh? hori argitu gura dugu. Bale. Jo, hemen Da, ez, guk be bai, ezin da. guk be bai, esan duzuena oso larria da, eta publikoki esanda dago eta jasota dago, Bai. orduan hori argitu beharra dago. Kontraesan bat dagoelako, Claro, bai. fetxatan Bai. kontraesana dago. Bai. Eh? Nik ez dut 24 de julio eztabaidatzen, eh? 2004, una Bai. persona trabajando en un ayuntamiento con plaza fija, ¿eh? Y trabajando con contrato, y se le llama para una bolsa de trabajo. Mientras que hay otros en la bolsa de trabajo que están sin trabajo. Espera, espera, vamos a terminar. Yo creo que habéis rematado y remachado bien. Lo que dice el señor secretario no vale absolutamente nada. Su informe No, sí, no, ya les digo. No vale absolutamente nada. Pues yo no sé. Nosotros, y yo creo que no, que por lo menos en un ayuntamiento, lo que dice un secretario y ha dicho que se ha cumplido a rajatabla la normativa o la reglamentación de la bolsa de trabajo y estáis reprochando cosas, a mí después de escuchar eso, por lo menos, no sé, el decir más y más y volver a repetir me parece fuerte, ¿eh? Porque para eso sí que no estamos, o por lo menos yo no estoy absolutamente para eso, y creo que los que se sientan aquí tampoco, ¿eh? Para lo que ha dicho Aitor, ¿eh? Y para lo que habéis dicho. ¿Puedo hacer un ruego? No, no, otra vez no, Un por ruego, favor, un si es ruego. para lo mismo, para lo No, mismo. no es para, solamente quiero un ruego, si Podemos tener las altas y bajas de la seguridad social. Pero que eso no tiene nada que ver con el gasto. Que no tiene nada que ver, aunque esté trabajando. Se puede llamar. Si está en situación de disponible o no, esa es la cuestión. Arazo ez da arazoa da hitza. Ez hori enchufismoa da. Bestie, dator beste gauza bat. Ja, horrela. Amaitu da, amaitu. Bueno, gai ez aldatuta, aurrikozkan astelehena dala eta. Bueno, Iñaki lehenengo esan behar zorionak, ze dana ondo atara zan, nobedade batzu sartu zenduzan, postuen aldaketa eta hori dana, bueno, egingo duzu ez zerak, ba, ebaluazioa be bai, zelan joan dan, eta hori dana, baina, bueno, nik uste dut egune ondo joan zala eta zoriontzeko. Beti dauz zer hobetzeko, eta hobekuntza horren artean, ba, txosnen arazoa. Txosnen arazoa. Hemen badago prozedura bat txosnak adjudikatzeko, eta aurkezten dira, ba, klubak, erakunde sozialak, erakunde kulturalak, eta aurkezten dira, ba, euren egun bat sakrifikatuz dirua lortzeko euren ekintzetarako, ezta? Bueno, gu ez gara egoten, hor, zozketan, kultur taldeak eta kirol taldeak eta egoten dira, baina badakigu eztabaida hau, zelan kudeatu behar zan hori izan gendula. Nik uste dut 2011an edo izan zala, 2011an, 2012an, Eta hor araudi bat atara zan. Ez, gure gendun araua edo araudia, baina araudi bat badau, Eta araudian agertzen dira hainbeste gauza, Baina gauza garrantzitsuena da elkarte bat izan behar dala, ba, ekintzekin. Hau da, elkarte fiktizio bat edo Gernikakoa ez dana edo ezin da aurkeztu ona. Bestela, bueno, izango zan. Bueno, eta arazoak ez dira sortzen, ba, danak eskuratzen badabe txosnaren bat, baina ez da izan kasua. Eta elkarte bi geratu ziren, beste batek renuntzia eban, eta orduan elkarte bat geratu zan, Rubik taldekoak geratu ziren txosna barik. Gero euren arteko konponketa bat egon zala, eta hori eskertzekoa da, eta saskibaloikoak eta rugbikoak batera egin eben txosnie, ipini eben txosnie, eta bier, eta dana. Baina, claro, elkarteen zerrenda begiratuta, ba, ikusten duguna da, claro, Arkupe danok ezagutzen dugu, AEK be bai, Gernika Klub be bai, Saskibaloi be bai, Xistera Kultur taldea, ba, be bai, gutxiago, baina bai. Pues eso be bai. Eh? Esa tiene poco tiempo. Bai, bueno, lotute dau jai alaigaz. Bai, bai. Baina, bueno, Jai alai, eta gero esan be bai, esan, badakigu, eta gero reservak izan ziren, ba, Gernika Orroar, motordunek eta gero rugby, geratu zena txosna barik. Eta esate baterako, esan elkarteak, ba, ikusten egon gara, ze ni harrituta geratzen da, ze kulturetxeko subentzioak eta diru laguntza banatzen direnean eta ez dute diru laguntzarik eskatzen. Ez da bai eskatzen. Eta nik ez dakit ze, claro, hor jakiten dugu ze ekintzak egiten dabezan eta hori dana, ba, memoria bat aurkeztu behar dabelako eta hori. Baina honen kasuan, ba, ez dugu ezagutzen, badakigu gazteentzako kultur elkartea dela, konstituzioa, asoziazioarena izen zala, apirilean 2004an, 2004tik dago hau, bueno, eta, bueno, ezagutzen dugun ekain, izen zan sortzailea, eta gazteentzako zuzendatutako hitzaldi eta eztabaidak antolatzea du helburu, Baina ez dugu ikusten honen, ez dakit Naiara jakingo duzun, ba, zelako ekimenak eta antolatzen dabezan honek. Ez dakit. Ze, claro, suposatzen da, eskaera bat badago txosna ipintzeko, da diru behar izan badaolako ekintzak antolatzeko. Gogoratzen dut urte baten, ba, holako gazteen lonjako batzuk, lonja bateko gaztiek ipini eben txosnie, baina Ez dugu eduki horren berririk holan, antolaketa arloan eta diru horrek sartu dabezela ekimen publikoetan, edo euren ekintzetan, edo joan bada, irabazia joan badira lokalerako, ez dakigu. Esanen kasuan, ba ez dakigu, eta hori argitzeko. Baina, esanen kasuan, ba, bueno, 2004tik dago, eta ondo dau, erregistroan dago, eta hori dana. Baina badago beste talde bat, Labor, San Juan Ibarran eduki duena txosnia, eta erregistroan behitzuten egon gara, elkarteen erregistroan, eta dagoz, udaletxeko elkarte erregistroetan, erregistroan dagoz, 88 elkarte. Danetarikoa, eh? Bai, gizarte arlokoak, kiroletakoak, kultur arlokoak, eta danetariko. Eta euren artean Labor hori ez da agertzen. Eta, claro, txosna bat adjudikatzerakoan, eduki behar duzu ez horrek datoak, ez da? Nortzu diren, zer egiten daben, eta Galdera bat. Bai. Txistera badau hor, zerrenda. Txistera bai. Esan dut, eh? Eta, bueno, ba, Labor talde hau, San Juan Ibarra izan eben zera txosnia, eta ez dakigu zelako ekintzak antolatzen da, ez? Han nork argitu ahal badeu? Nik ez dakit, nik bakarrik dakit eskatzen diela horrek, zera, bai, kreentzialak edo zelan erregistratuta dauzen, eta gero ze ekintza mota egiten daben, eta urtien zehar, ia ze ordutegi edo noiz egiten dabezan horrek ekintzak. Oin, nik ez dakit ze egiten daben. Ez que, idazki bat, sartu dugu udaletxean, urriaren 21ean, ba, eskatuz, ba, lortu dutenen taldeen udalean emandako dokumentazioa, eta ikusteko horren espedientea. Eta honino ez dugu erantzunik eduki horregatik dakargu hona, eh? Batzutan esaten duzu ez dala lekue, baina ez badugu erantzunik jasotzen, ba, galdetu behar dugu nun, 5 eh? egun eta hurriko erdian. Eta, bueno, baina espediente bat da, bakarrik da, tori, behitxu, ez da besterik. Eta orduan, Labor talde hori zer dan edo inork ez daki? Eta ez jake eskatzen aurkeztea horrelako euren ekintza? Esan zu bai, ez ba. Bai, eta aurkeztu dabe? Nik. Eta aurkeztu dabe? Bateren barik, bai. Luis, galdera egin duzu ondoia? Egin dut bat, esan taldea. Ah. Eta bigarrena, Bai, Labor. Labor. Bai. Horrek biek. Bale. Bueno, ba, hamakizu mesedez, erantzun. Lehen erantzun dut, claro, eskatzen dabela. Baina ni ez egoten horrek ikusten badau nokei, da nik ez dakit. Ze egiten daben horrek? Evidente ez. Baina horretan enkargetan dana, jakingo du, pregunteko zat eta esango zu. Bai, bueno, espedientea eskatuta daukagu. Orduan. Beste galdera bat, orain dela urte bat gutxi gora behera, hasi zan, jubilatuen egoitzaren, kontratu barrize, eta kontratu horretan derrigorrezkoa izan zan barran euskaldun bat egotie. Eta heldu jakuz kejak ze dauen pertsonak ez dakiela, ze ez dakit, orain dela hilabete bat, arte bai egon da pertsona bat euskalduna, eta oraintxe ez. Eta hori derrigorrezkoa da, Eta nahi dut jakin ia hori egia dan ala ez. Ze gainera horretaz sartu zan iskanbila, kontratazio horretan. Ze gu pentsa gendun beharrezkoa zala, aurkeztu dan, oferta euskalduna izan behar zarela, izan behar zela. Eta zuen, iritziz nahikoa zala batek egotie, osea, pertsona bat egotian euskalduna. Eta momentuz ez dau. Nik kejak sortu du, Ez da egon? Ez, azkenengo hilabetean ez. Ah, hilabetean. Ez, ez. Ia zer pasetan dan horretaz. Hombre, zuek eskatute eta guk eskatute be bai, osea, zuk ez esaten duzu guk esan dugula ez dala beharrezkoa euskalduna izatea hirugarren adineko zentru baten, Maria? Ez. Ez, ez, a ber, nik uste dut,. Nik uste dut eztabaida izan zala, hartuko dauena, tabernak hartuko dauenak, edukiko dauen ala ez hizkuntza hori ez zala importantea, sino que bertan egongo danak. Bai. Bertan atenditzen egongo danak, hori dago nahi duguna, ez da, gure nagusiak bere hizkuntzan atenditzea. Eta nik dakidala, duela hilabetera arte edo, egon da. Eta, ez dakit oso ondo gaur egun zelan dagoen, baina badakit Lanbidera eskatu dabela perfil horretako pertsona bat eta irizpide bat da hizkuntza. Ez da, eske ezin da gutxiago izan, hori babestu behar dugu eta gainera, oinarrietan hori atera genduenean, lizitaziora atera genduenean, oinarrietan joan zan, eske derrigorrezkoa zan. Bai. Ez jabeak nok hartuko dauen, no, bera gestionatuko dauena euskalduna izatea. Bai, baina nire galdera da, ontxe momentuen eta azken hilabete hontan ez bada bete kontratua ia zer egin zuen. Kontratua betetzeko. Hombre, kontratua betearazi. Bai. Bertan ipintzen dauena betearazi, nik ez daukat dudarik osea, beitu, hala, betearazi. Jabe behar dau euskalduna den baten bat. Ez, que ez dago besterik. Galdera bat, aurreko zapatuan izan zan Urdiarreko pasabidearen inaugurazioa. Eta, bueno, pasabidea behar zan, pasabidea hor dau, han egon ginen, inaugurazioan. Eta galdera bat, gure dutzuet egin. Han, pankarta bat jarri zan, egon zan talde bat aldarrikapen bat egiten. Eta pankarta bat jarri zan. Handik 5 minutura jarri eta 5 minutura etorri zan, udaltzaingoko, ba, bueno, udaltzainak etorri ziren 3. Baina lehenengo bat eta esaban agindua dekola pankarta hori kentzeko. Gureko nuke jakin nork agindu ban pankarta hori kentzea. Nik lehenengo, erantzungo zut, baina galdera bat egingo zut. Zu gure izen duzu pankarta hori han egotien? Hori defendatzen duzu zu, da zure talde politikoa, pankartak ipintxe leku guztietan, nor pasabide horretan be bai? Lehenengo nire galdera da. Erantzun niri, nik erantzun. Baina nire galdera da. Nik, baina erantzun. Ez que ez dakit zu izen bazinen, edo beste bat, orduan erantzun hau joango da. Eh? Bai. Bai, zu izen zinen? Bai. Zuk agindu zendun, Nik esan handik naben 5 minuture, Ez, pankartiek bost minutu ez. kentzera. Nik esan naben, jentie joaten danien hortik, udaltzaingoak esan naben berba, da esan doztan bai, jentie hortik joaten danien, nik kenduko hori. Ondo dago. Ba, lehenengo, danok ikusteko. Oin, nik esan dut, zuk eta zure talde politikoa defendatzen dute pankartak ipintzi edozein lekuten, bai, ala ez? Erantzun batzuk be bai. Esan. Erantzun batzuk be bai. Hau da, 5 minutura, 5 minutura. Zu, ze, orduan, zu izan bazinen, zeharkatu zendun pasabidea, eta han egoan beste aldean municipala, protestan egon zirenak, protesta pazifikoa, guztiz, normala dana, herritar batzuk, datoz, eta euren eskubideak ez direla bermatzen, ba, aipatzeko, ba, protesta bat egiten dabe. Hori, biderik onena da, eh? Hau da, eta herritarra protestatu behar dabe be bai, eh? Sentitzen badabe euren eskubideak, urratuta dauzela, ezta? Bueno, ba, eurek han egon ziren, etorri zanean municipala, eta pankartiek ez eban iraun, ba, 5 minuture etorri zan municipala, baina eurek ez eben kendu, Cepsakoak kendu eben. Orduan, etorri arte horrek, ba, esan kendu pankarti, bai? Ba. Baina pankartik kendu egin zan. Gu alde gauzen ala ez? Begiratu. Holako aldarrikapen bat badau. Jenteak pentsatzen badau euren eskubideak urratuta dauzela. Eh? Eta han badagoz protesta baten eta ez eben oztopatu ezertarako inaugurazioa, eh? Ezertarako, Pankartiek gutxienez, eta pankartiek ez eban ipintzen, sari ez dakit zer, irainak, insultoak, edo baten izena, edo udaletxea aipatuz, ez, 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 ez. Pankarta zan, irisgarritasuna denontzat, accesibilidad para todos, hori bakarrik. Eh? Eta hain minduta sentitu zinen pankarta hori hor ikusita? Ze jokabide bardina eduki behar da gauza guztietarako. Erantzungo dizut. Diskurtsoa botako duzu, edo esango duzu baietz, ez, ez. Claro. Bota, bota. Claro. Bota. Nik azaldu behar dut. Bai. Ez? Azaldu behar dut. Irisgarritasuna denontzat, accesibilidad para todos, eh? Eta firman heldu, eh? Asociación de impedidos, de discapacitados, baina asociación de diferentes asociaciones. Eh? Hau da, hori ipintzea eta zapatuan egotea, eh? Eta kendu barik berehala, nik uste dut eurentzako be, ba, izala burla, eh? Eurek egon ziren hor beste herritar batzuk egon ahal diren moduan. Eh? Aldarrikapen bat egiten, ba, euren ikuspegitik ikusten nola obra publiko bat ez dagoela euren ikuspegitik, eh? Ez dauzela baldintza bete, eh? Eta nik uste dut jokabide horregaz, eh? Ba, ez dakit zer komunikatu gure izan jakeen, eh? Baina gu egon ginen, eta nik argi utzi gure dut, eta nire, zera taldekien izenean be bai, eh? Gu ez gauzela ados izandako jarrerarekin. Kasu honetan zuk izandako jarrerarekin, eh? Eta han egon ginenez, eta kala ginenez bai, ez dugu ondo ikusten jokaera hori. Gu pankartaren aldekoa garen ala ez, eh? Holako aldarrikapen bat egiten denean, eta han badago zeurek, eh? Errespetatu behar diake, errespetatu behar diake. Nik ez dinot hor pankarta egon behar, ez dakit, aste oso bat, hile oso bat, egun bat, egun bi, eh? Eurena, bai, Jose Mari. Epe bat egon bidu, eh? Zu etor zara, da ez dakit zure erlejue, eh? Ze ritmo dekon. Da esan zu, 5 minutu ez dute egon zan, hori ez da egize. 5 minutura etorri zara. Zera, hori ez da egize. Han esan genuen, bueno, zinta hori bai zan, da esan genuen, bueno, joan egongo gara. Ibilbide etx, pasabide hori. Da hiru pertsona egon ziren, hango jen, eurekaz pankartakaz, da ni joan nintzen eurretik han kluetako jentigaz, eta lehenengoan oztopo eitzen da pasorik ez izten. Egon ziren. Da nik esan ziren, mesedez itxi paseta. Da box izangoen holan altzeu. Holan altzeu. Hori da errespetu bat, bale? Da nik esan, hortik azpitxik ez gara paseko, mesedez apartu. Da aparte ziren, hegal baten dorden pase ginen danok. Bale. Joan ginen berarte. Gero buelta hartu genuen gorantza, eta eure pasabideen goiko punten iminguen pankarta hori. Da nik, enaben dut etxengoaz berba, da esan honen kendu oinez egin genuen berba, gero hau, dana joan da gero. Bueno, gero onzanan, Montxorra onzan, eta Montxor ostien, zer du izango zan? Ez da izu, ordu bizi gutxi. Bertatik etorri nintzen ni, da orduntxe kendu zan hori. Zure gustukoa zala egun bi egotie, ondo dago. Arek argazki atarata dekuzu, beran efektu aukin Da euren protesta nengoen ondo dago. Da nik insultorik eureri ez zatein, ez besterik ez. Ba, egon zan, hiri bagendun ordu batako gitxi, alaren gitxi hau hiri bagendun, apur gora bera, holan izango zan, ba ordu bizi paseo arte. Ez 5 minutu. Osea, esan dut, no se exageren las cosas. Vale. 5 minutura etorri zan municipala agindu horregaz. Agindu horregaz etorri zan. Han egon ginen. Han egon ginen. Ez ginen luntzera joan, gero beranduago joan ginen, eta han egon ginen, eta bizi izan gendun dana. Eh? Izan gendun, bai. Guk bai. Guk. Guk bizi izan gendun hori. Eh? Eta ez dakit, gu behintzat holako jarrerakin ez gaude, ez gauze gustora. Eh? Denotatzen dauelako beste gauza batzuk. Bueno, zuez zauzie, ba, mugitzen duzen gauzek, ahalegin duten gara, ba, gutxienez hamarretik bat itxi, bai ondo ez itxi, hori golpe da. Jode, ba. 10 gauzetik bat ez du itxi ondo. Baina pankarta kentzea, hori erraza da, hor zera, kudeatzea ondo. Ez dago ere. Zeu pasa, ze egin duen defendatzen pankarta. Ez. No voy a entrar. Ez, ez. Vale, vale. Ez, ez, horretan ez, ez gara sartzen. Bueno, esan duzu, Luis, beste pankarta batzukin ez dagoela jokabide bera. Eta diotzu bai. Danakin. Bai. Halan da. Ze hori protestie guk egiten dugu etxe barruen. Guk egiten dutzagu, bai, ze. Ulertzen, ez dau, horretan bai ez daula diskriminaziorik. Ba, pozten da zu hori esateagaz. Ze, herritarren pertzepzioa ez da hori. Hor bai dala oso objektibo. Oso. Oso. Subjektibo. Danakin dago. Ze beti gue beti gauz kejaz horregaz. Eta ez dakit zeu zer, bueno, han egon ginela, bai egize da. Hantxe egon ginen amaitu arte. Eh? Eta pankarta eban jarraitzen eban, eh? Zini pasa eri barriro egin eban eta Monjorrik ez ebe jan barik, joan nintzen. <laughs> Da pankarti bertan noa, Bai, ikusi zen duzan municipala be bai. Eh? Bai, hantxe egon zien, baina ez zeben kendu, eh? Egon zien bertan. Momentuz. Bai, zu egon zinen lehenengo. Barkatu, nik galdera bat. Gauze bat, horren gaizen ganien bada. Bai, baina eske nik Etxea, barkatu, gezur bat etxea, utzi dut. barkatu. Gezurra? Bai. Bai, esan ondo. Sí, sí. Municipal duzen motorrien. Municipal llegó en moto. Se bajó la moto y dijo, por orden expresa, tengo que quitar esa pancarta. Lo único que os dejo es que si queráis ponerla en otro sitio, la guardéis y la llevéis a otro sitio. Bere berbak izan ziren. Da egon ginen, esan ziren, por orden expresa de un superior. De un superior, hombre, pentsatu gendun, alkatista izango. Baina izen zan, zuok ondino beste aldera, ba, bajatu bazinen pasajelien, al de un minuto de llegar vosotros al otro lado de la pasarela. Y los municipales no quitaron la pancarta porque se negaron, porque según lo decían no entra en competencia. Por eso quitaron los de Espa y por eso se quitó tan tarde. Ah. Pero se negaron a cumplir una orden expresa. ¿Eh? Al de 5 minutos no. Bueno. Pero al de 5 minutos tenían una llamada. Ala, venga, venga. Barkatu, baina, ulertzen zu, baina dinozue, esan kendu dan itxi genuen, ez barkatu. Han egon zan, egueri dela bezala. 5 minutos, diez Vale? Leize bost minuturo izan zen. Siguiente. Bai, barkatu. Bueno, otro tema si queréis. ¿No ves la contradicción? Luis ha dicho que en 5 minutos se quitó y tú has dicho que ni mucho menos. Pues vale, pues es lo que he dicho yo, pues se quitó después de las 2, de 2:15 más o menos. Luisek esan du. Quedaron Vale, con la vale, anécdota. vale, vale, Lo importante es el hecho. Ya. Vale, vale. El hecho de que no se quitó, quiero decir. Yo sí quiero hacer una pregunta. Reíros, pero es grave, ¿eh? Yo sí quiero hacer una pregunta al alcalde porque me ha dejado muy preocupada. Cuando has dicho que en este ayuntamiento no se gobierna a golpe de moción, yo quiero preguntar cuál es la opción que tiene la oposición para hacer propuestas de gobierno al ayuntamiento. Propuestas de actuación. Si no son las mociones, porque parece que aquí, si no, solo aprobamos mociones para dirigirnos, pues no sé, al gobierno de los Estados Unidos, a Madrid, a Diputación, a, no sé, a cualquiera. Pero las mociones, lo siento, pero es una de las formas que puede tener la oposición para promover actuaciones en el gobierno. Pero si ya desde ahora nos dices que el gobierno municipal no gobierna a golpe de moción, como has dicho antes, creo que ya no nos vamos a cansar ni en presentar ni en argumentar. Bueno, mira, sois libres de presentar eso y fíjate si hay libertad, que aquí habla todo el mundo, uno habla de 5 minutos, el otro de que hora y pico, y yo dije que no era 5 minutos, a veces yo procuro no mentir nunca, o no faltar a la verdad, que es más suave. Que no gobernamos a golpe de moción, cierto, porque somos un poco más serios que todo eso, bastante más serios que todo eso. Y las dos mociones que habéis presentado hoy, una, la del quinto contenedor famoso, se trató hace tiempo y el responsable os dijo, y os ha dicho retirar eso porque esto se está tratando, porque la adjudicación de la limpieza viaria y recogida de residuos de Guernica está en el último plazo y termina el mes de mayo, y previamente hay que aprobar los pliegos de condiciones con las mejoras que se consideren en la comisión correspondiente y por el responsable y por todos los que estamos aquí, ¿eh? Y se está contemplando lo del quinto contenedor porque hay un ejemplo en un pueblo cercano que se han puesto 50 y no son necesarios 50, sino que quizá con 6 es suficiente. Se ha hecho retirar porque no vamos a aprobar, ¿eh? Porque no vamos a aprobar. Y no habéis retirado. O sea que de cara a la galería, haced lo que queráis. Muy bien. La siguiente moción, el tema. De la paga doble famosa que está ahí retenida, guardada, para cuando que la ley permita pagar a los trabajadores, que ronda los 330.000 euros aproximadamente, que ahí está el interventor. Y se os dice por la responsable de personal eso, y no, aprobar porque presentamos nosotros. No, señor, está ahí reservado, está reservado, y tenemos la voluntad que se pague, y si es en noviembre, mejor que en diciembre, ¿eh? Y si os dice que retiréis, y no, pues muy bien, presentar las mociones, pero algunas que tengan ese fundamento, porque los responsables no hablan y no os piden, en este caso Juli y Begoña nos han pedido que retiréis, porque sí, sino con un razonamiento. ¿Sí? No sé, que las mociones no tienen fundamento. Cuando... No, que va. Presentarlas con fundamento. Acaba de decir, presentarlas con fundamento. Si tenemos que presentarlas con fundamento, debe ser porque las hemos presentado sin fundamento. No sé, digo yo. Y desde luego, más fundamento que una moción en la que solo se decía que se vayan dando los pasos para tomar esa medida, cuando el primer paso por el que se dejó encima de la mesa fue hace más de 2 años. Se ha preguntado hace un año y se seguían dando pasos. Y la última reunión que tuvimos sobre el pliego fue allá por abril. El poderse haber aprobado una moción en la que solo se planteaba dar los pasos y no cuántos contenedores se tenían que poner y cuántos no, eso no era más que la manifestación de voluntad de este pleno de implantar el 5.º contenedor. Pero no vamos a mezclarlo con que tenían que ser ni 5, ni 2, ni 3. María, escucha una cosa, con todo el respeto del mundo, ese tema lo habéis tratado, habéis hablado lo que habéis querido, sí, porque ha habido el punto en la moción, y ahora vuelves a repetir lo mismo una hora más tarde, María. Pero que lo has sacado tú. ¿Qué pasa? Ahora es que lo has sacado tú. Tranquilos. Es que yo estoy súper tranquila. Lo has sacado tú. Bai, Julen eta ni kirol patronatuko kidea gara, eta orduan, bueno, danok dakigunez, ba, Alberto Alzueta, ba, istripu bat eta bajan dago, eh? Orduan, gureko nuke jakin beren ordez nor dagoen izendatuta. Ze, izendapen bat izan beharko da. Eta ez dakit alkatearen dekretuz izan behar dan, edo zelan izan behar. Eta kontuz. Eta ez da kostatzen ezer, dekretu baten bitartez, ba, non hori izendatzea, ba, beren funtzioa betetzeko, ze zure eskumena da. Horregatik izan da. Gero beste galdera bat, badakit erantzuna hemen ez dudala jasoko, baina ikertzeko edo begiratzeko da. Ia bai udaletxean eta bai erakunde autonomo guztietan bajak betetzen diren, edo ez. Nik eskatuko nuke, ba, igual idazkariari, ba, hori begiratzea eta horren informazioa ia eskuratu ahal badugu. Ia baja guztiek betetzen diren, eh? Sí, Erregu bat. Argitzea arren, bajak ordezko batekin, ordezkoa jartzen den baja bat dagoenean, hori da galdera. Bai, bai. Gehiago? Bueno, ez. Amaitu duzu ez? Nik gauza bat. Ez dakit dakizuen aste honetan aleman koro bat etor dala Hannoverretik, eta eurekin gabiz, ba, herri Urdaibaiko herrietatik eta buelta emanez eureri erakusten gure ingurue eta bizien beintzaten, ba, harremana loturak eta inez. Atzo, kasualidadez eurek komente bien, eta Iñaki be bai da eskerrak emonez, urriko astelehena ezagutu baen, lehenengo bider. Orduan, harrituta geratu ziren zenbat jende etor zen, zenbat jende gozan, eta hurrengo egunien ze azkar datozen gauzek eta ze garbi geratu zen. Eta orduan esaztien, ea Alemaniako ohitura baino hobiago deko zela, lan einez eta horretako. Eta bizien bitartean aprobetxeu biziar eurek, Elaia Alaia aretoan emango dabe kontzertu bat, atzaldeko 8:00 eta gonbidatute zauzi dago. Ez, 7:30, barkatu. 7:30. Eh? Bueno, ba, amaitzeko, ba, hiru lau dauz. Eh? Bat garbitasunena, beste bat Lumoko elizien elizpiena, informazioa apur bet, zeu zer dia ba, fatxadaz etxen badu, komunek, pasabidi horbitakoa. Bueno, periódicamente, bueno, sabéis que en el mes de junio, el 12 de junio, recibimos la Escoba de Oro de Limpieza en Madrid. Y para nosotros el tema de la limpieza es muy, pero muy importante, muy importante. Entonces, ahora mismo, pues hay algunas calles que después de la fiesta del último de octubre y demás, pues han quedado, pues, un poco sucias, ¿eh? Y entonces el lunes que viene va a venir una máquina fregadora. Tiene agua con cepillos a una temperatura alta, a menos de 100, claro, 100 es ya vapor, a aproximadamente 90 grados, con una presión de unos 300 bares, bares, un bar que son 10 kilómetros, 10 kilogramos por centímetro cuadrado, así, un bar, ¿no? Eso es. Bueno, y eso, pues que sí, que la limpieza para nosotros es importante, para mí y para todos los que estamos aquí es importante. Y va a venir esa máquina fregadera. Estará un par de semanas y luego veremos si podemos traer otras 2 semanitas más para hacer diferentes zonas del municipio. El segundo tema, el pórtico de la iglesia de Lumo. ¿Sabéis cómo arreglamos la zona del entorno de la iglesia de Santa María? Que, por cierto, quedó muy bien. Pues en Lumo, el Elispe, el pórtico, pues tiene una zona que está con tierra. Y entonces han hecho unas excavaciones, han estado unos arqueólogos, y a unos 35 centímetros ha aparecido, pues, piedra, o sea, es un suelo encachado de piedra, ¿eh? Y entonces lo que vamos a hacer es, pues, quitar, está a unos 35 centímetros, pero claro, entonces hay que mantener, y entonces lo que vamos a hacer es quitar toda la tierra que tiene encima, haremos a ver si podemos, antes de Navidades, ¿eh? Bueno, la iglesia del Uno, pues, ha tenido muchos cambios durante los diferentes años, y he visto que había una cita que la anteiglesia de San Pedro de Lumo, en un documento, de una donación del cartulario de San Millán de la Cogolla del año 1051. Y entonces aquí, pues, ha debido tener muchas reformas y muchos cambios, y bueno, esta no sabemos de cuándo es, pero los arqueólogos han encontrado y se va a mantener. Eso para que tengáis conocimiento. Los váteres públicos, que eso ya comenté yo aquí alguna vez, bueno, están a punto de ser acabados ya. Yo he estado viendo y haciendo un poco de seguimiento y va a quedar muy bien. Unos 15 o 20 días estará ya acabado. Decir que va a tener la zona de vestuarios para bebés, que no tenía antes. Pero, ya que hemos hablado de cosas de irisgarritasuna, también va a tener, tanto en el de señoras como en el de caballeros, váteres adaptados a discapacitados, que antes no existían, aunque nadie protestó, pero no existían, ¿eh? Y bueno, que en unos 20 días estará hecho, podremos ver todos, ¿eh? Yo creo que van a quedar muy bien y espero que se haga buen uso de ello. Y luego en el tema de la pasarela de Urbieta, pues, que es un acceso complementario al ya existente, yo personalmente creo que le da un toque de calidad a las instalaciones, ¿eh? Toque de calidad a las instalaciones. El proyecto, hablando de accesibilidad, no accesibilidad a la zona de instalaciones, aquí está el proyecto, está hecho por LKS, la ingeniería LKS del grupo Mondragón. Habla de temas de accesibilidad a las instalaciones, la legislación del gobierno vasco, etcétera, etcétera. El que quiera ver, que la vea, que está aquí, ¿eh? Se estudiaron diferentes alternativas, como os acordáis, una por abajo, esta y una tercera. La que iba por abajo era, aparte de ser más cara que esta, había problemas de inundabilidad por la zona que es y de seguridad, y entonces se optó por esta. Y todos los temas de accesibilidad, de irisgarritasuna, están contemplados y se cumple la normativa para llegar a las instalaciones. Bueno, pues a quien no le interesa escuchar, pero son así las cosas. Bueno, decir que en Urbieta, el año pasado, se hicieron unos vestuarios, que eran los del Guernica Sporting y del Humo, nuevos, y este año se han hecho para el rugby. La verdad, yo no sé si habéis estado, de lujo, verdaderamente de lujo. Si hubiera estado aquí Alberto, igual Alberto os hubiera dicho, que es, y solamente falta lo de los árbitros. El año pasado gastamos aproximadamente con el mobiliario unos 60.000 euros en los vestuarios que se hicieron nuevos del Sporting y del Humo. Este año ha sido una cifra similar para hacer los del rugby, el del visitante y el de casa, y faltan los de los árbitros. Pero, lo que sí falta, y eso tenemos que estar mentalizados todos, que la hierba artificial tiene un periodo de vida X por el uso y demás, y que los dos campos, aparte que uno, pues habrá que ver, con URA se va a pedir un deslinde y a ver qué pasa, pero con el de arriba, pues que también ya tiene, pues no sé, ya un tiempo, y no, 12 años tiene el de abajo, 12 años y casi medio, en junio, sí, un mes de junio de hace 2 años se inauguró, y el otro un poco posterior, ¿eh? Y entonces, pues bueno, falta, pues que hay que cambiar, y tiene un costo, pero aparte de eso, tenemos otro problema, que eso ya hablamos, que se empezaron a hacer unas gradas al lado de la ría, y cada vez que estamos en costas o en otros sitios, siempre nos dicen, tenéis todavía las gradas sin derribar, porque no había ninguna licencia o ninguna autorización para poder hacer las gradas. Ya se colocó, ya se hicieron los pilotajes, en su momento, hace 8 años más o menos, bueno, costó lo que costó, andaría rondando porque hacer pilotar mucho y todo eso, pues unos 200.000 euros. Ahora hay que quitarlos allí, y quitar también cuesta un dinero, pero al final pues habrá que hacer, yo no sé si podemos hacer este año o a principios del año que viene, habrá que quitar y hacer cumplimiento de las órdenes que dan de URA y de costas. Pues hay, es decir, que esas instalaciones sí necesitan esa mejora de los dos campos de fútbol, que son unas instalaciones que están bien, que a lo largo de los años se ha ido haciendo y están bien, que este paso que inauguramos el otro día le ha dado un toquecito de calidad y de seguridad, porque la gente iba por el camino actual, coches entrando, coches saliendo, la gente circulando, padres, madres, hijos, todos por ahí, y no pasaba nada, pues yo no sé por qué. Y otros que cruzaban la vía y habían roto la red, o te buscaban rota la red, y que nunca pasa nada hasta que pasa. Pero ahora ya no hay motivo ni para una cosa ni para la otra. Y que yo sinceramente estoy contento de que se haya podido hacer el paso, y porque le da ese toque de seguridad y de calidad. Bueno, pues eso, esas 4 cosas. Una pregunta solo, ¿eh? Has comentado que en los váteres públicos hay cambiador de bebés. ¿En qué váter está puesto? En los dos. Ah, vale. Vale. No, a ver. No, sí, me parece fenomenal. Eso es. Acabamos de aprobar el plan de igualdad. No, pues sí, además, en los dos hay para discapacitados. Y es un baño, es grande, ¿eh? Un habitáculo grande. Y hay, en tanto en el de hombres como en el de mujeres, va a haber esa mesita o como se llama para cambiar los bebés, ¿eh? Quitarles los pañales. Zuek joan aurretik, gogoratu azkenengo barikoa dela, oraingo barikoe eta euskal presoen eskubideen aldeko elkarretaratzea egongo dela Basilikuko eskaileretan. Bueno, a ver. Bai, vamos. Bai.